Kaixo denoi eta ongi etorri Alabasan saiora. 25 urte atzera begira jarri eta garai hartan bizitakoak gogora ekartzeko prest, edota bizi ez bazenituen ere sasoi hartako kontuak ezagutzeko gogotsu, gaurko bidaiaren oinarria kultura izango da. Izan ere, sasoi hartan jaialdi berriak sortu ziren, elkarte eta talde kulturalen arteko lankidetzak sendotu ziren eta euskararen presentzia gero eta handiagoa izan zuen musikan, antzerkian zein komunikabideetan. Atzera begirako ibilbide honetan askotariko lagunak izango ditugu eta lehenengoari galdetuko diogu ia 2001 urteko kulturekintzen inguruan zein iritzi zuen. Orokorrien itxendien kulturekintzak zelakoak gustozu diela. Esan arrastuk ez dakit nolako dian, ez dut parte hartzen. Kulturaki ez duzu parte hartzen inon? Ez da bate, ez dakit. Orduen herri bakotxien eskaintzen dauen kultura eskaintzak eta zuri parra edo... Parra, oso interesgarriak izango da. Gani neuk, egin eskuten, ez dakit, baina oso interesgarriak izango dut uste da. Bergaran zuk ezautzen duzu kulturekin? Kulturetxean undago, bai, baina ekintzak ez da parte hartzen ez. Hau da Mark, ez dakit bada bide laguna oso kulturazalea den, ia beste neska honek zer kontatzen digun. Bueno, badaude gauza kolan, baina gehiago egin dezakete, bai. Bai, orduen gabeziak eta lan ikuste itxozu, Marrixen? Zer? Gabeziak, gutxuniak eta? Antzekia eta, noizian behin badau, baina hori, sarriago egingo badute, hobeto. Oraingoan bai lagunok antzerkia gustuko duen herritarrarekin egin dugu topo. Bera ikuslea bai, baina taula gainean aktore lanetan gustura aritu izan diren hainbat debagoiendar ere badaude, eta baita lagunartean antzerki taldeak sortu dituztenak ere. Horren adibide da Aretxabaletan sortu zuten Trikimailu antzerki taldea. Euripean kantuan jarri zituzten ikusleak. Igone Zaloña, Katalin Antxia eta Beñat Zamaioa dira Singin Euripean obrako aktoreak. Zuzendaria berriz Jurgi Etxeberria da. Guztiak atxabaltarrak dira eta Trikimailu antzerki taldearen lehen lana taularatu dute. Sortu zen juergau baten Euripeien egingo zen aterri marik eta ikusten zagon jentia batzu dantza zabitzen, beste batzu zabitzen txosnetan geldi eta konturatu gitzen diferentia zala. Pertsona bakoitza jarrera diferentia eukela, ez? Eta zagatik esan mendik justo juerga hortan Igone ikusi nagoen eta esan zen Igone iago dukot ideia antzerkirako. Horrela bururatu zitzaien lan hau egitea eta ideia egi bihurtzea ere euren esku egonda, gidoia eurek idatzi baitute. Basia idatzi nagoenik eta gero Gorka Uribe-Etxeberriak eta bizokia ingauen gidoia. Izango zana, humoria tokia sartu. Umore ikutua duen antzerkia bada ere, ez omen da umorea ardatz duen antzeslana. Baduko alde bat oso tristia, ez? Baduko eriotza bat artien, nik uste ez dela aurrekoen esaio generalien bastante klaro geratu zen, esala, hori, ez, barretxoa datatekoa, baina hemen barre hondirik inope zauela botako, ez? Barre algara handirik agianez, baina ongi pasatzeko aukera izango dela ziurtatu daiteke. Hori baita antzeslanaren eta aktoren helburua. Hasieran esan zagon batero batek, guazen nintzen zerbait aldarrikati, aldarriketzen dagoena, eta esan, behin jentia antzerki datorrela, relajauta egon deila eta izen deila zerbait, entzaten nahi du. Iluntzean egin dute antzeslanaren lehen emanaldia, eta bigarrena gaueko 10:00 izango da Aretxabaletako udaletxe zaharrean. Esan bezala Trikimailu antzerki taldearen lehen obra da, eta baita taularatzen duten aurreneko aldia ere. Euren asmoa orain, Singin Euripean, inguruko herrietan aurkeztea da, eta antzerkia eginez ondo pasatzen jarraitzea. Singin Euripean! Ez da garai hartan askotariko pertsonaiak ezur mamituz istorioa kontatzen zituen antzerki talde bakarra. 1909 eta 1987 urtean martxan jarritako Town antzerki taldeak helduentzako konarte lana estreinatu zuen urte berean. Argiak, itzalak, magia, umorea, poesia eta objektuak nahasten dituzte Bergarako Town antzerki taldeko kideek. Honako hau kontarte da. Eta ez da ohiko bideetatik doan ikuskizun arrunta. Juan Brosa artista kataluniarraren unibertso poetikoan murgildu da oraingoan Town taldea. Itxaso Azkaratek eta Carlos Odriosolak sortu eta zuzendu dute kontarte. Horrez gain, lana taularatzeko lanean, Iñaki Mata ere aritu da buru belarri. Emaitza, irudietan duzuen hau. Elementu hauek guztiak batzen dituen lan baten aurrean aurkitu ziren pasaden ostiralean Bergarako Nobedades aretora gerturatu ziren guztiak.
Kontarte da Taun antzerki taldearen ikuskizun berria. Sasoi hartan oraindik horren ikusiak ez ziren diziplinekin osatu zuten hauek lana. Hori bai hori ona. Eta lagunok txikienak ere primeran moldatzen ziren oholtza gainean. Ondo pasetan delako eta gauzak ikasten duzu. Eta gero, txokolatea zerroak emango ditu. Baina, zerrako pueltean txuko hori. Bagain ezagun gurean. Amora pentsuteko modua. Neu entzat gogoan giri beste bat. Zepari, hau ikerapenak badako balonia, Baie, bertxutze jartzen gauen ere. Eneko aritza. Oita markaren urtetan, bizi izan da. Guggenheimera jaten gara eta Guggenheimen konturatzen gara ez diesela benetazkoa figurak. Ia ba, ahotsa berotuko dugu eta kantuan egiteko ordu aldu zaigu. Zer hobeto, irudiotan ikusten dituzuen hauekin batera egitea baino, sen taldea ezagutzen zenuten, adi, latzen taldearekin ere bazuen lotura eta. Erruz entzun ahal izan dugu abesti hau azken egunotan, eta ez dakigu zen taldea aurkezpen beharrean dagoen. Taldea aurkeztu berria den arren, aspalditik erakutsi duten berekideek musikarekiko zenan badutela. Ezaguna eta oso pertsonala da adibidez zenen ahotsa, Aitor Uriarte Oñatiarra. Latzen heavy estiloko taldean aritu zen Aitor abeslari moduan. Baina pop rock estilo honetaraino saltoa erraz egin du Aitorrek. Bueno, nei betian gustatu izan xeat osin estilo musika. Eta, bueno, betian igentzun izan dutenez, eta, bueno, estilo hau oso gustoa joten du, nire barrutik urtetan da musika balako, eta, bueno, posibilidad asko musika barruan, ez? Posibilitate horietan sakontzeko aukera, Aritz Arregui musikari usur bildarrak eman dio. Larrua Truk taldeko kidea izan zen Aritz. Euren lehenengo disko honetako doinu gehienak Aritzek konposatu ditu. Doinu lasaiak entzun daitezkeen arren, gitarrak dira nagusi. Bateriak ere badu bere papera, Aieko Zubimendi Hernaniarraren eskutik. Kostata baino taldia osatu deu, 4 personek osatu deu taldia, eta bueno, bagoentxe promozio lanetan da gabiltza, eta zuzenekoak emati da gure asmoa. Oñatin hemen izango gea abenduak bilian, eta gure asmoa, Euskal Herriko puntu ezberdin eta iristia. Euskal Herritik zehar eramango dituzte euren doinu eta kontakizunak. Hauei pisu handia ematen dio zenek. Mezu positiboak igorri nahi dituzte. Malenkonia lasaia eta gogoeta dira letretan nagusi. Gehienak Jose Antonio Artze poetaren gandik mailegatuak. Horra hor talde berri honen nortasun zeinuak. Ea ba, euskal musika neuren tartea egitea lortzen duten. Badira Debagoienean hainbat abesbatza eta horietan ezagunenetako bat Ganbara abesbatza da, Oñatikoa. Eta begira, Egea de los Caballerosen lortutako garaipenaren inguruan zer kontatu ziguten. Zaragozako Egea de los Caballerosen Oñatiko Ganbara abesbatzak orain arteko erakustaldirik onena egin zuen pasaden domekan. Han, abesbatzen arteko txapelketa ospetsua zegoen lehian, eta Oñatikoek lehenengo saria eskuratu zuten. Merezimendu hori baina ez dute epaimaikoen partetik bakarrik hartu. Publikoaren saria ere Oñatira ekarri dute Ganbara abesbatzakoek. Hala, garaikur eta diruzari apartarekin posik itzuli dira herrira. Horixe esan digute Esteban Urzelaik abesbatzako zuzendariak eta Oiana Diezek abesbatzako lehendakari eta partaideak. Esperientzia izugarrixa, 3 hilabetean egon eta gauzen lanean eta horren frutua ikustia lehenengo sari batekin pasada bat izan da. Oso posik, aurreko baten behon ginen eta beti lehenengoan bila joatezera, baina ez da posibilizatzen doengoan subidon.
Eta kantuan jarraituko dugu. Bazenekiten lehenengo bertso eskola almenen sortu zela? Bai, hala da. Edorta Aranak emango digu berri garai hartako almeneko areto nagusian ospatu zen Gipuzkoako eskolarteko bertso txapelketaren inguruan. Arrasateko Jokin Labaien, Bergarako Enaitz Alustiza eta Oñatiko Xavier Pascual. Horiek gaur arratsaldean almenen abesten aritu diren Bailarako bertsolariak. Beste 3 zizurkildar eta 2 goierritarrekin batera aritu dira kantuan. Epaimaia berriz, Antxon Kasabon, Arantza Zuloidi eta Imanol Lazkanok osatzen dute. Gipuzkoako eskola arteko bertsolari txapelketak 21. aldia du aurten. Gaurkoa 3. kanporaketa zen. Aurrekoak Añorgan eta Elgoibarren jokatu baitira. Datorren ostiralean Alegin jokatuko da azken kanporaketa. Eta kanporaketa hori jokatu ondoren, jakinaraziko dute epaimaikideek nortzuk pasatu diren Beasainen ekainaren batean jokatuko den finalera. Mikel Mendizabal bertsolaria buru belarri aritzen da eskola arteko txapelketak antolatzen. Mendizabalek etorkizun oparoa ikusten dio bertsolaritzari. Bai, badatoz bertsolari gazteak eta gero izango diren bertsolariak oraingo hobetatik aterako dira. Ateratzekotan hemendik atera behar du, irakaskuntzatik, eskoletatik, bertso eskoletatik, orduan hauentzako nola esango genuke, lehenengo urratsak, lehenengo pausoak eskolarteko txapelketakoak dira, eta orduan azkeneko 20 urtabetako eliteko bertsolari guztiak tal honetatik ateratako dira, eskolarteko txapelketatik, eta orduan gerokoak ere hemendik aterako dira. Komunikazioa ere bada kultura eta putz aldizkaria aurkeztuko dizuet jarraian. Debagoienean zuotako asko irakurria izango duzue. Literatura, sormena, katxondeoa eta sexua lantzen zituzten bertan. 4 urtetan zehar argitaratu zuten ibilbide laburra, baina zeresan handia eman zuena. Eta ezina astu, Arrasate Telebistaren 10. urte eurrena. Zeintzuk ziren herritarren gustuko saio eta aurkezleak? Ikusteko itxurarik badukazu ATV? Gutxi, oso gutxi. Igual astelenian behin. Baina oso gutxi. Eta bereziki, gustoko duzun programarik edo? Berriak, bai. Hombre, aurkezle gustokoena oso zaila da elegitzea, zatxasko pasau die eta ez da ditu zein elegiru, baina ez da zein zelik. Zer da gehien gogoratzen dozuna? Espezialki ezerrez. Eta aurkezlerik gogokuen izan dozunik edo? Ez daukatolan, egia esan ez dut asko ikusten. Orduan bereziki holan aurkezlerik ez. Agian Mikel Irizar nire lankidea izan dela eta hori segerean gogoran daukatena baina gehiago ez. Jokuena ero badau. Aurri zuzendutako programa bat badau bai. Holakoa. Holakoak gustatzen jatzu, estilo horretakoak? Bai. Ni berriak batez ere ikusten ditut 8etan egunero, baina beste programiak egia esan, ez ditut gehiago ikusi. Musikantoi edo orain dela 8 urte edo irten zen, hori bai ikusten duen, eta orain musika klasikoa gustatzen jat, eta Eta aurkezlerik gustokoena, badukazu inorre bereziki gustau jatzuna aurkezlerik? Batez ere gaur ETV-en daudenak, Jonan Duesa, asko gustatzen zitzaidan, zein da gaur Maider Egoez. Zuri ere ikusten zaitut gaur egundero, ezta? Baina orain ez zait irtetzen beste izenik. Gehien berrixak ikustu, baina ez da hitz. Bestela kuadriako bat ibilizala hor
programa basan, ez da, programa basan umien dago dola, baina... Jon Larrañaga behar bada? Bai, hori. Eta aurkezlerik gustokoena zein izan dozu? Aurkezlia? Miren González igual oin? Ez da hitz. Ez da hitz. Anekdotari gogoratzen dozu bestela? Ba, ez, holan izan da oin, holan nena gogoretan, ez da hitz. Eta oroar, ATV gustoko duzu? Bai, gustora ikusten da, ikustutenean gustora ikusten, bai. Programa, musikan programia eta bideoklipa batzu politxa die. Eta berri xabe gustora entzuten die. Eta gogora karriko dugu Arrasateko udalak zinea kontsolidatzeko lan berezia egin zuela Amaia Antzokian. Itziar Boiainen Te doi mis ojos pelikula ikustera 1200 pertsona inguru bildu dira pasaben asteburuan Amaia Antzokira, benetan arrakastatsua izan da. Zukinez uste alduzu pelikula emanaldiak kontsolidatzen ari direla Arrasaten? Hombre, oraindik goiz da, esateko konsolidatu dela, ez? Dena den ikuseguna jendeak erantzun hona eman duela, jendea posea gola eta hori da, zer falta zela herrian. Eta gu alde horretatik ere posia gaude. Eta zinezaleak ere pozik? Jone, zu zinezalea zaren aldetik, zer moduz ikusten duzu Arrasateko udalaren ekimen hau? Ondo pezetagat. Nik uste dut, hainbeste habitante honezkero, derrigor bila dela olako ekintza bat. Beste gauza batzukin, baina zinia be bai. Lehen behintzeta asko zegoen, eta orain be, nik uste dut zinezale asko egongo dela, eta olako postu bat importantia da. Eta honek zer esan nahi du, zine komertzialaren arrakasta honetaz baliatuz, berriz ere sortu daitekela behar bada garai bateko zine forum zaletasun hura, zue gainera Gipuzkoa mailan lehenetarikoak izan zineten. Bai, ni postuko nitzake, ni personalki eta beste batzupe bai, postuko nitzake barriro hasieraz. Eta lagunok gaurko menua borobiltzeko Goiena kulturari egindako ekarpen bat ekarriko dugu gogora. Izan ere platoa sukalde bihurtu eta sukaldari asko pasaziren bertatik askotariko errezetak Debago jendarrekin partekatuz. Hartu papera eta boligrafoa Igor Espeletaren eskutik kozinatuko dugu jarraian eta... Kaixo lagunak, hemen gara beste bengoz, beste platertxoa prestatzeko. Gaur aukeratu egun platera izango da, bolobanak ondoekin beteta. Eta horretarako beharko ditugun osagaiak hemen deuskago aurrean, eta honako hau dira, eta ontsa aurkeztuko dizkizuet. Bueno, azteko hasiera baten, dekogu hojaldre lamina bat, kipula xietuta, irin pixkat, olioa, presentatzeko kipula perejila, baitxa pimiento pikilo ditzen dana, lenteja saltza eta gaztaia, funditzen den gaztaia. Bat. Labia gutxi gora bera, 180 gradutan jarriko gau. Eta itxungo gau, hojaldria igo arte. Bitartean ingo gauena da, hasiko gara denbora aprobetxatzen, hori txendan bitartean, eta jarriko kipula potxatzen, eta potxatzen den kipula ongua satitxu, eta bertara botako gau. Urrengo itxeko aukeriako guna da, esan dut zuet, honen bolobanak eduten dago apurtxo baten lagunketako moduan platuan saltzatxo bat. Saltzatxo hori izango da, adibidez, zein laike hemen deko guarda izen sobraudi izen atzo gabekuek edo sobraudi izen lenteja batzuk, trituroen gau. Etortako aparatu honetan trituroen gau, eta aparatu honek itzen dagoena da, bero mantendiru. Baina, etxien espauko zeukerek, triturau eta gero berotzea be posible da. Hortako aprobetxauko gau. Eta ingo gau hemen deko duten lentejak.
bertan pasa. Lentejakin ingo gorko honetan, beste aukera bada adibidez, itxia bekin, garrantzuekin edo, beste etxien dugu zuen apurat imaginazio erabiltzia. Eta bueno, ingo gauena, tritura usan moguan eta manteniu pero. Honekin behar rebueltuak ederrakin lehike, baina, ingo honetan boloban txikitxo batzuk beteko gau, eta, ingo hau nahi da, apurtxo bat hau garbitxu, tablia, persentetako gure platuga. Bolobanak, eta, nahiko beruak egongo diez, baina hartuko hau eta zabaldu ingo hau bolobanak. Txiki bateaz. Berak kremia deukon berotasunakin gaztaia fundiru ingo dau, eta orduan ez dugu zetan labera berriro sartu berrik. Baina beste aukera bada, apurtxo bat labera sartu, eta berriro gratin hau. Eta, ikusten duzu oso plater errexia dela, eta bateo bat animatzen bada, hementxe eukotzue, eta zuen dako. Hon egin,